Kaixo, gu folklore taldeko kideak gara, Jon, Iker eta David. Eta gure proiektua Prosmoseri buruz dihoa. Prosmos sistema eragile bada, Linuxen oinarritutakoa, eta zerbitzarietan instalatzen da. Honi esker, makina virtualak virtualizatzen ditugu, eta kanpotik edo gure saretik atzitu gaitezke, makina virtuala etxera eraman beharrean. Ebidez, VirtualBoxean instalatu beharrean da, nola makina virtualek asko okupatzen duten, azkenean gure ideia da, honi esker, zerbitzarian instalatu makina virtualak, eta horrela arazoak ekidin. Ikusten dezuen bezala, Proxmox virtual environment edo ingurumen virtual hau da, web bidezkoa da. Eta erabiltzen ditu bi teknologia garrantzitsua da, KVM eta OpenOS. Davidek esan duen bezala dago Linuxen oinarritua eta Debian banaketa erabiltzen du. Eta gero, lizentzia publikatua dago GPI hortan. Beraz, zuk aldezu kodigo aldatu. Esan duten bezala bi teknologia garrantzitsu ditu, dara KVM edo VirtualBoxen antzeko bat, dara virtualizazio osoa. Eta honek egiten duena da ISOa instalatu eta sistemaren gainean makina virtual bat sortzen du. Beste teknologia izango zen OpenVS eta dara kontenedore motakoa. Eta honek egiten du sistemaren barnean ere sortzen ditu artxiboak. Orduan, kernela ere aprobetxatzen du eta orduan makinak baliabide azkarragoak eta erabiltzen ditu. Hemen ikusi dezakezue konparatibo bat, beste antzeko sistema nolakoak diren. Adibidez, Open irikia da, Proxmox, gero zenbat CPU eta zenbat RAM, garrantzitsua da. Prosmosera atzitzeko erabiltzaile batzukin atzituko gara. Erabiltzaileak 3 taldetan sailkatuko ditugu, administrariak, ikasleak eta irakasleak. Administraria admin izango da, eta irakasleetan izango da asignatura bakoitzeko irakaslea tengo da. Euskeraz, nahiz gazteleraz. Eta erabiltzailearen izena, asignaturaren izena izango adibidez, sareko sistema eragileak asignatura egin bada, SS izango da, eta gainontzekoetan berdina. Eta gero ikasleetan, euskerakoak eta gaztelerakoak sailkatuta egongo dira. Euskerakoak izango dira moduluaren izena eta zerrendako zenbakia. Eta gazteleran kasu berdina. Eta gero erabiltzaile horiek baimen bereziak edukiko ditu. Hemen ikusten duzuen bezala, administrariak baimen guztia edukiko du, makina virtualai adibidez rama gehiago jarri edo gutxigo, edo disko gorrai beraiek ikusten duten kapazitatea edo jarri. Gero irakasleek hemen ikusten zuen bezala PBUSR admin baimena izango dute, horrela erabiltzaileak kudeatu ahal izateko. Erabiltzaile batei behaiek ikusten dituen baimenak emateko, makina virtualen gainean. Gero irakasle bakoitzak makina virtuala kudeatzeko beste baimen batzu izango ditue, hardwarearen gainean, lehen aipatu den bezala, kapazitate gehiago jarri edo gutxigo. Eta ikaslea bakarrikan makinara SSH bidez edo konexioa egingo dute bakarrikan. Gero ezingo dute ez hardwarea, ez makinaren gainean, nahi badin badute RAM gehiago jarri, aukera hori ez dute edukiko. Hartaka ez dugu arazo edukiko. Gero guk instalatu dugu
gure zerbitzaria ikastetxeko tailerrean, bertan armairu batean instalatu dugu, eta kalkulatzeko ze baliabide beharko genitu ningenun kalkulo bat, makina virtual bakoitzak zenbat RAM edo beharko zuen, ze disko tamaina, eta gero zenbat ikasle gauden, eta zenbat makina beharko zian. Horrekin kalkulatu genuen gutxi gora bera, 21 giga RAM beharko genitula, eta 6 tera disko gogorrean. Bazparez motz gelditzeko erabaki genuen 32 giga RAM jartzea, eta disko gogorra iruditzen zitzaigun nahiko izango zela. Gero, hemen ikusi diteke ikastetxeko sarea, nola egongo zen antolatuta, hemen dago Zubiriko sarea, 10.400 dana, eta tailerreko sarea, 192, 128 bat sarea. Gero, guk erabaki genuen Proxmoxeko makina virtualak egon behar zirala beste sare batetan kontrolatzeko sare horretatik ikastetxerako egiten ziren konexioak edo. Orduan, sortu genuen beste sare bat izango litzatekeena virtuala eta 172 sarea izango litzatekeena. Orduan. Hemen ikusi daiteke, firewall horrekin egin ditugun konfigurazioak. Gehien gu saiatu gerona da, makina virtualetatik ikastetxerako konexioak mozten edo ebitatzeko etxetik konektatzen geranean Proxmoxera erabili ahal izatea sareko ekipoetan edo kontrol. Orduan, hemen ikusi daiteke, makina virtualetatik utzi dugula konexioa WSUS makinara eta Ubuntu Proxy makinara. Honekin egiten duguna da, makina virtualak eguneratu daitezkela zerbitzari hauen bitartez. Gero, Zubiriko saretik makina virtualetara konexio guztiago emendu ditugu, nateatu ditugu, eta makina virtualetatik bakarrik interneterako atzipena utzi dugu. Hemen firewallean hori, konexioa Proxmoxera, Proxmoxen portutik bakarrik baimendu dugu, eta makina virtualetatik kanpora guztia. Zubiriko makinetatik makina virtualetara guztia onartu dugu, eta makina virtualetatik bakarrik internetera eta proxira. Implantatzerakoan Proxmox izan ditugu arazo txiki batzuk, eta batez ere izan dira makina virtualen erresoluzioak eta arazoak ematen zizkigun kontsola iripitzerakoan haundiegia gelditzen zelako nabigatzailean eta ezin zelako aldatu. Orduan, azkenean lortu hemen konpontzea, baina hori, konfigurazio berezi batzuk egin behar dira makina virtualetan ez eukitzeko arazoa. Gero, baita ere, ikusi dugu Proxmoxeko makina virtualetara konektatzerakoan dauzkagula bi mota. Bat dela web bidez kontsola irikitzea, edo bestela VNC edo SSH bidez. SSH bidez ondo dabil, baina VNC bezeroak erabiltzerakoan iruditzen zaigu nahiko motel dabilela konparatuz web bidezko atzipenarekin. Gero adibidez, driverrekin eta ere arazoak izan ditugu, ez zutelako sare txartelik hartzen, eta azkenean deskubritu dugu batez ere sistema eragile zarretan driver batzuk falta zirala eta deskargatu behar izan genituen. Eta hau implantatuta ikusi dugu ikastetxean egin daitezkela aldaketa batzuk hobetzeko zerbitzuak eta adibidez hori. Ikastetxeko zerbitzariak iruditzen zaigu virtualizatu ditezkela, baliabide asko aurreztuko genituzkelako eta ekipo asko sartuko genituzkelako zerbitzari honen barnean. Gero, iruditzen zaigu firewalleko politikak eta ere landu behar direla gehiago, eukitzeko kontrol gehiago makina virtualen interneterako atzipenean, adibidez Eusko Jaurlaritzako proxia erabili ezaketela mugatzeko interneteko konexioak. Eta gero guk ez dugu asko aztertu kontenedoren edo OpenVZ-en kontzeptu hori erabiltzeko kernela ja sistema daukana. Honekin bukatzen da gure aurkezpena eta hasiko gara orain demostrazio txiki batekin.
Root bezala sartuko gara ikusteko ze aukerak ematen dizugu. Hemen ikus daitekeen bezala makina hauek sortu genitun. Hemen aukera honen bidez sortzen dira. Eta gero makinak hemen ikus daitezke zen makinaren izena, gero dakan hardwarea, aukera eta gero baimenak ere. Erabiltzaileei baimena eman daitezke. Gero orokorrean ebai redes atalian dazkazu jartzea sare txartelak. Nondikan jundazak ezun adibidez firewallean definitzezunen juteko igual sare txartelan IP-ak. Eta hori. Gero ere hemen zentro datozen erabiltzaileak kudeatzea askazu. Hemen lehen aipatu duen bezala asignatura bakoitzeko erabiltzaileak, gero ikasleak, taldeak ebai, eta gero behaiek dazkaten baimenak eta hola. Baina demostratuko irakasle batek egin beharko lukena makinak sortzeko. Adibidez, AESO-ko irakasleak sartu behar da Proxmox Virtual Environment Authentication serverekin. Eta hemen ikusten duzue plantillak ikus ditzazkezuela. Aurretik sortu ditugu. Eta zuela dakazu baimena plantillak kudeatzeko. Orduan, adibidez, Ubuntu desktop bat, inbarko zana zen klonatu. Irakasle bakoitza egiko zuen bere gairako konjunto bat. Dara makinak taldekatzeko. Klonatu beharko zen, klonazio oso bat izena jarri. Eta lokalean jasotzen dira makinak. RAW edo QEMU dira diskoaren fitxategi mota. Eta gure konjuntan sartu. Klonatzen hasiko zen. Hemen ikusi dezakezu aurretik SSI makina bat sortu deula eta konjuntuaren barruan dagoela. Eta permisoetan marko zen ikasle bat eman nahi ezkeo, permisos, añadir eta permisos de usuario. Hemen eman barko litzaioke añadir permisos de usuario. Aukeratuko genuke ikasle bat, AS52 adibidez. Eta user. Dala ikaslea bakarrik makina kontsola bidez edo irikitzeko. Eta orduan makina hau ikasle horrek ikusi dezake. Eta irakasle bezala makina honen hardwarea aldatu dezakegu. Disko gogorra edo memoria RAM gehiago eman, sare txartel gehiago jarri, praktiketan eta beharrezkoa baldin bada. Eta hain Jonek egingo du ikasle bezala sartu. Ni sartuko naiz ikasle bat izango da nik moduan.
Sartu beste hartu. Handitua, jatak izan bako handitua. Eso izan. Bara, ez honekin sartuta ikusiko genuke daukagun aukera bakarra dela irakasleak eman digun makinan. Hemen ikusi ezakezue hardwarean, ikusi ezakegula zein den hardwarea, baina ezin dugu editatu, ez gaitu bezala. Orduan, makinan sartzeko, emango genioke konsola, eta sartuko litzateke makinan. Piztuko dugu makina. Eta hemen izango genuke ja puntu bat erabiltzeko. Eta hemen nahi genuken ingo genuke. Utzi dezakegu piztuta hemendik, eta hemendik itzali dezakegu, gelditu, erroiarazi, itzali, baina hori, ez dugu edukiko inoiz hardwarea ikutzeko aukerarik. Gero, kontsola honen bitartez, edo sartu gaitezke baita ere VNC D0 batekin. Adibidez guk erabili dugu hau, VNC Viewer. Eta hemen jarriko genuke makinaren IP-a. Makina bat, zuzenean sartuko gainateke makina horren ipera, eta ez Proxmoxeko zerbitzariaren bitartez. Horren bidez adibidez lortuko genuke ikasleak ez jakitea Proxmox hori fisikoa dan, edo virtualizatua dagoen, edo nun dagoen. Beste sare batean egongo litzateke. Eta honekin bukatzen da gure aurkezpena. Eskertzen dizugu arreta. Komentatuko zenukete ikasleak zuzenean honek sartzen? Gutzako hobeto da kontsola bidez sartzea. Arratoia hobeto hartzen du. Web bidez, azkarragoa Bai. Eta gainera gu ibili ginen probak egiten bakoitza bere etxetik. Abantaila kristona da etxean, taldeko bik bakoitza bere etxetik, kontsola irikiz, aldula ikusi besteak zer egiten du. Makina gehiago sartzen. Hoi kristona abantaila biak lanean batea haute. Sarearen abiera zer ikusi hori da. Bai, mira, nik adibidez nire etxean dauzkat 2 mega, eta nik bai nabaritzen nula etxijoa da oso azkar. Osea, bera ibiltzen zen normalean, eta nik ikusten nun berak egiten zuna, baina bai zijoan pixkatik. Etxetik anez gehiago bat esaten duen hemen sare lokal honetan. Saretik ez dago bat arazorik. Nik etxetik probatu nun eta oso nazi. Beste
Esker.